Iritsi da bigarren eguna frakanpadan, gure egun osoko lehenengo saioa. Hitzaldiak barra-barra eta jende gehiago iristen momentu oro. Goazen hizlarietako batzuekin hitz egitera. Azkenean ume batekin zatozen negan horrelako leku batera, frakanpada bezalako leku batera baitare, berarentzat txokotxo bat izatea asko eskertzen da. Hemen sortu da sekulako giroa, da txikien txokoa eta sortu da daramago arratzalde osoa eta sortu da sekulako giroa. Adin ezberdinako jendea dago, batzuk eskulanak egin dituzte, tailerrak egin dugu hortu barat bat sortu dugu guztion artean, txikiekin bakarri, jolasean eta ere piztina daukago eta hor pasatzen dituzte sekulako tarte atseginak. Eta azkenean, hori beraiei suposatzen die agian, ez da bere egunerokotasuna, baina hortik ateratzea baldin badakat horrelako leku bat ere errazago zaie. Venimos de Madrid y pertenecemos al eje de economía y precariedad y nos invitaron para poder compartir qué es eso de la economía feminista, qué sentido tiene en relación al fracking. Y bueno, todo este tiempo hemos venido como tratando de tratar de mirar el sistema desde una perspectiva anticapitalista, feminista y decrecentista. Y en ese sentido pues tenemos muchos puntos comunes con toda la lucha contra el fracking y nos parecía muy interesante poder venir aquí y compartirlo. Ari gara hemen taberna bat eskaintzen eta nahiko ondo, jendea oso gustora hartzen du, garagardoa, bira eta baiaz, eta artesana da, hemengoa da, eta jendeari asko gustatzen zaio, oso pozik dago jendea. Frakanpada, daramagu bakarrik 2 egun, baina nik uste dut jendea oso gustora dagoela, oroar, hemen, txarlekin, itxaldeekin eta batez ere ari garela guztiok parte hartzen eta guztioren lana eta lana komien artean. Guztioren ardura eta denon artean egiten ari gara frakanpada. Lan handia bai, lan handia segun eta lan handia egia esan ez nuke esango, normalean gaude bi pertsona gaude eta egia da poliki dator jendea, ez guztia momentu berean, baina ez gara gelditzen, hori egia da, ez gara gelditzen. Izan gure zalantza handiena, zinenean antolatzen zenbat jende etorriko zen, ez? Eta jendeak balditzatzen zigun asko, nola azpiegitura guztiak montatu, zenbat pertsonen ganari ginen pentsatzen, baskariak, afariak, hori dana. Egia esan orain, buelta bat ematea hemendik, bai dendetatik, bai espazio ezberdinetatik, eta jendetza ikusten dela, 5 egun baditugula programaz josita, badela itzaldi pila bat, badela kontu pila bat interesgarriak, orduan hemen besoak zabalik hartuko ditugula, animatu, egun bat etortzen, edo gelditzen den guztira etortzen ere. I'm involved in anti-fracking in Ireland. I'm here to get to know other people who are involved in struggles around the world. I've been involved in the Barton Moss anti-fracking campaign. I came to Frakanpada to meet other people who've been doing the same and also just running an amazing campaign. I'm the co-founder of Frack Free Lancashire, and this is a global movement, and that we will stop fracking because we will have so much power as it continues to grow.